Larun 2020 proiektuaren aurka mendi martxa egin dute Azkaine, Sara Urruña eta Berako 100 lagunek. Pirineo Atlantikoetako departamentuak bultzatutako proiektua da. 36 milioi euroko inbertsio egin nahi du Larunen Pirineo Atlantikoetako departamentuko kontseiluak. Guneak 350.000 bisitari hartzen ditu urtero, iparraldeko toki bisitatuena da. Harrera eta segurtasuna hobetu behar direla diote agintariek, baina Bera, Urruña, Azkaine eta Sarako zenbait herritar ez dira ados eta mendian atrakzio parke bat egin nahi dutela salatzen dute. Beraiek ikustente Larun ez mendi bat bezala, baizik eta produktu bat bezala, eta ez dugula nahi esplotatzea, ere horren aldera, irostia irri guzita madela jendia horren kontran dagoela, eta nahi dugula mantendu Larun dagon bezala eta mendi bezala ikusten dugula guk. Guai sekurtasuna emaiten dute aintzinerat, horiek egin behar dira eta egitekoak zina aspaldi. Baita ere elbarrituentzat edo motrizitate urria duten jendeentzat sarbideak horiek ere egin beharrak dira. Berrikuntza horiekin denak ados gira. Guk erraiten duguna da proiektu hau beste bat dela. Hortan oinarritu da, baina joan da aixe urrunago, mendia kolpatuko dute gehiago, bitren gehiok kaiak handiaraziko baititu, gurutza bideak ere bai, eta kaskoan ematen dituzte zaldain bat, beraz pasarela handi bat, terrazak eta hainbat agusagailu ere, pentsatuak dituzte, beraz horren kontra giragu mugitzen ez duguna mendi hori gehiago kolpatu izan dadin. Horregatik egin dute mendimartxa lau herrietatik tontorrera proiektuak ekarriko lituzken alde txarrak tokian bertan erakusteko. Unkituak diren lau herrietan mozioak aurkeztu dituzte. Berako herrikotxeak Larun-Ezunki kolektiboak aurkeztutako mozioa onartu zuen iragan astean eta horrela Larun 2020 proiektua berrikusia izan dadila eskatu da. Azkaine, Urruña eta Sarako herrikotxeetan ordea mozioa ez aurrera atera. Bestalde Nafarroako gobernuak adierazi du ez duela proiektuan interes berezirik. Baita ere, finantziazio kontu aldetikan, Nafarroa gobera kasu honetan ez baldin badorren barren sartzia, ez da konsideratzen proiektu intrafronterizo bat, orduan diru laguntzak eta desberdinak kire. Orduan, positibo gotzat ulertzen dugu, egia da, Berako obra zati, ez dela honi, ez dela pasarela famosa horren puska txiki bat, eta, igual, hemin gehiago obrari dino egiten zaio finantziazio aldetikan. Urruña, Sara eta Azkaineko auzapezek esan dute, goiz egi dela oraindik bozkatzeko.